Goizeko ordu bata eta 56 minutu pronostikoak bete dituzte Altunak eta Ezkurdiak eta 22 eta 16 irabazi diete Jaka eta Iztuetari Amorebi eta Etxanoko Amorebi eta laugarrena pilotalekuan. Gogora ezagun, Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako 7. jardunaldiko laugarren norgehiagoka izan dela, eta aspaldiko partez Altuna eta Ezkurdiarentzat izan da garaipena. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian batetik Altunak eta Ezkurdiak Laso eta Albizuren aurka galdu zutela, eta Gasteizko Hogeta pilotalekuan eta Logroñoko Arragan berriz Jakak eta Iztuetak ere Zabala eta Martijaren aurka galdu egin zuten. Beraz, bibikoteentzat oso norgehiagoka inportantea zen gaurkoa, eta Altunak eta Ezkurdiak atera dute aurrera esan bezala. Partida hasieratik oso alde jarri zaie Altuna eta Ezkurdiari, pentsa 8 eta huts aurreratu dira. Joseba Ezkurdia oso ongi ikusi dugu, atzean Iztu eta ezin nagusitu zibilida eta fisikoki ere beretzat oso exigentea izan da norgehiagoka hasieratik esango nuke, eta hori gero partida amaieran ere nabaritu da. Ezin izan dugu agindu, Joseba baldintza erosoetan aritu da partida hasiera horretan, eta horrein Jokin ere aizea alde jokatzera eraman du, eta aldizeri Jakak guztiz kontrakoa, eta horreri Jakak galdutako pilota batzuk izan ditu, baina Martxelek ezin zuen agindu, ondorio sartzeko ezinbestean ikusi du bere burua, eta badakigu Amorebietako pilotalekua ez dela bat ere erraza tantoak amaitzeko, eta Jakari horixe gertatu zaio. Pilota batzuk kanpora joan zaizkio, beste batzuk txapapera, eta hasiera nahiko maldangora jarri zaie Urdinei norgehiagoka, baina gerora 8 eta 10 ere aurreratu dira. Hemen etenaldia eskatu ostean beste pilota bat atera dute, eta Martxel Iztu eta atzean dominatzen hasi da, tarteka marteka, eta horrek ere eriki noski aurrean abaguneak utzi dizkio, eta aipatu nahiko nuke Erik Jakak gaur izan duen jarrera bikaina iruditu zait, naiz eta ez diren 22 iritsi Jaka eta Iztu, eta hala ere badakigu Eriken arma nagusia ezker gantxoa dela, eta ezker bolea, bi horietan espezialista handienetako bat da profesionaletako kuadro honetan, baina gaurkoan horiek baldintza horietan ezin izan du jokatu, etzen pilotaleku erraza tanto amaitzeko, are gutxiago aurkaria, Jokin Altuna, egungo izar nagusia, eta kontraerasoko jokaldietan tanto batzuk egin ditu, saiatu da aurrean Jokini jokatzen, ez da kikildu Erik, eta alde horretatik benetan txalogarria iruditu zait Jakak eduki duen jarrera. 12 eta 10 iritsi dira hor, aurreratzeko zorian, partida harrapatzeko zorian izan dira Jaka eta Iztu, eta gainera bazirudien dinamika pixkanaka Urdinen aldera zioala, geroz eta pilota gehiago sartzen ari baitziren ezker orman, eta badakigu Josebari tanto egiteko hor sartu beharra dagoela, bestela oso zaila da, boleaz eta ezkerra irez, eta sotamanoz berezko posturak baititu aurrelaria izanik, eta atzetik ere ongi moldatzen da horietan, eta alde horretatik behintzat Jakak eta Iztu eta ia harrapatu dute partida, baina ez dute lortu harrapatzea, eta ondoren berriz ere Jokin oso ongi jokatzen hasia, oso praktiko jokatu du, pilota batzuk galdu ditu, baina horrek ez du erabat aztoratu amezketako aurrelaria, aurrera jarraitu du, urrengo tantora begira, eta esan, naiz eta tanto sort handia ere ez duen egin, oso praktiko jokatu du, Jakari ere oinetara dezentetan, Iztu eta asko behartu dute, eta hemen 18 eta 14 aurreratu dira, baina ordurako Martxel oso nekatuta zegoen, azken zati horretan gainera asko behartu dute, asko ibili behar izan du kantxan, horren ondorioz kolpearen freskotasuna ere joan egin zaio apur bat, eta azkenerako 22 eta 16 majo sufrituta berriz ere partida hasieran oso alde jarri baitzaie, baina alakoxea da, bikote gorria, bikote sufritzailea, nekez aterako dira partida hauen, bi hauen norgehiagokak laburrak, aurrekoan Laso eta Albizuren aurkako hori laburra izan zen, baina orokorrean behintzat esango nuke partida hasiera batez ere oso gogorra izan zela, gerora hautsi zuten Urdinek, eta gaurkoa ere gogorra izan da, baina
atera dute, eta honen bestez 3 punturekin geratu dira jardunaldi honen ostean Altuna eta Ezkurdia, eta 3 punturekin geratu dira baita ere Jaka eta Iztueta, beraz, bi bikoteek bigarren itzulian gauzak oso ongi egin beharko dituzte playoffetan sartu nahi badute. Gogoratu beraz, Altunak eta Ezkurdiak 22, Jakak eta Iztuetak 16, amore bietan.